Argiaren podcastak. Egunon, BTN-eko jarraitzaile maite, zer moduz? Bale, ikusi dudanez, 165ek erantzun duzue ondo, 120ek bueno, 130ek bueno pentsatu duzue baina ondo erantzun duzue, 102ek gaizki erantzun duzue eta hori baino okerrago zaudete, 130ek ondo edo bueno erantzun duzue eta gutxienez gaizki zaudete, gure belaunaldikide gehienek ansietatea daukazue, eta berdin dit zenbakiek ematen ez badute zeberez inork ez du ezer erantzun. Datu hauen ondorio tautologiko argi bat da, inork ez duela erantzun paratxut, inork ez duela erantzun tonto hauen zuten ari dena, eta inork ez duela erantzun zoriontsu. Ziurrenik hauen zuten ari den inor ez da egongo zoriontsu, bestela etzinatekete hauen zuten ariko. Karrerako lehenengo urtean ikasi nuen hizkuntza arbitrarioa dela eta gure hitzetako adierazia eta adierazlea konbentzioz erabakitzen ditugula. Ala nahi izan bagenu, oe hitzak esan nahi izan zezakeela kulumpio eta kulumpio hitzak zerbait su txikita negozi, adibidez. Horrekin batera ikasi nuen ordea, hitzak edukiz betetzen ditugula konbentzionalki eta zorion su hitzak pozik esan nahi izan zezakeen arren, zorion su hitzak ez duela pozik esan nahi. Zoriona izango da akaso ateoon paradisuetako bat, kristauena ere bai ziurrenik. Ongi etorri nola zaudeten deskubritzen ere lagunduko ez dizuen podcastera. Pozik bizi eta ezin bada, bagutxienez zoriontsu. Beste bat dela ematen du antza, baina haren otoitzak dirudi burlantza, batez nosterrik gabe egin du arrantza. Amen. Bueno, ongi etorri, Xavier. Plazerra zu hemen izatea. Zer modu zaude? Ba, oso ondo, prest zuen tiro gozoa gartzeko. Bakarraren aurrean askotan egon izan naiz, baina horrela hiruren aurrean, baina gaztea zuek izanik, ba ni ere gaztarora itzuliko naiz, gustatzen zait eta ondo nago. Ba, guerez pentsa hirurok era bat garenik, Guere oten gara batzutan aurrez. Elkarren eta kontra egoten gara. Orduan lasai. Hoi gazteriaren natura da. Zaharrok ere zitaltzen gara, Ea ba, zer datorki egun gaur. Asteko eta behin, bete egiten dugun bezala, gonbidatua bere Wikipediako horriaren bitartez aurkeztuko dugu, hortaz, e.mesedez, sartu. Wikipedia. Ados, Xabier Amurizaren Wikipedia horrean sartu gara, eta berak aipatu digulen, hobeto dela euskerazkoan begiratzea gaztelaniazkoan baino, ze, bueno, gaztelaniazkoan gauza batzuk ez daude akaso, berak nahiko lukeen bezain ondo jarrita, hortaz, euskarazkoari tiraka egingo dut gaurkoa ere. Bai, gure programa normalean gazteleraz denez, ba. Gaztelaniaz ez da izaten ez. Hortaz, bueno, Xabier Cruz Amuriza, baina, bueno, Xabier Amuriza. Badai, Cruz zeren Gurutze santuaren egunean jaio nintzen maiatzaren 3an. Oso ondo, zuk esan duzun bezala, Etxanon, Zornotzan, 1941ko maiatzaren 3an Santa Cruz egunean jaioa, bertsolari, politikari eta idazle berritzailea izan da, edo da, esango dugu. Kantarien zadere letra asko, euskaltzain urgazlea, tabar. Torreburu baserrian jaioa eta 6 urterekin Etxanoko Azutzaganeko tabernan egin omen zenituen lehenbiziko jendaurreko bertsoak, 65ean abade eta lehenengo plaza 66ean. 6 urterekin bertsoak jartzen zuen. Bueno, bai. Derrigortua, bai. Bertsoak edo gure aita sasi bertsolaria zen eta ban egun hartan jaso ninduten barra gainera eta Makaila eta Solomo lehorren artean burua nun sartu ez nenkiela, ba,
Danak hasi zion, haupa Javika, eta i aita baino gehiago aiz daba. Ni zeo zer. Ba. Sei urterekin. Garraitu, zazpi urte. Zazpi urterekin. Bai, oraindik bizkargitik, soinuaren barruan munduratu nintzela sinisten nuenean. Wow. Inurogeita sortzetik aurrera Frankoren diktaduraren garaian zazpi urte egin zenituen preso Zamoran, hiru espetxealdian. Eta, bueno, gero politikarloan urte luzez militantzian aritu eta horrez gain, idazle, kasetari, irakasle eta bertsolari lanetan aritu eta aritzen zara. Jartzen duenez, eta badakigunez, laurogeiko hamarkadan berritasun handia ekarri zenion bertsogintzari, zure hizkera, zure irudi eta metafora mundua eta oro har bertsoak egituratzeko modua bereziak zirelako. Neurri eta doinuetan ere berrikuntza handiak ekarritakoa zara, eta esaten da, zurekin bertsolaritza beste aro batean sartu zela. Badago hemen esaldi oso egoki bat gure podcastaren izenburuarekin, eta are txapelketa nagusiari buruz egiten genuen podcastaren izenburuarekin oso bat datorrena, eta jartzen du. Bertsolaritza modernoaren abiarazle nagusia izan da ere, kritika zorrotzak ere jaso zituen. Benetako bertsolaria ez zelakoan, baina denborak arrazoia eman dio. Aupa denbora. Eskerrik asko. Eskerrik asko denbora. Denbora asko gara izan da. Besterik gabe, gauza pila bat egin ditu, aritu da narrazioan, eleberrian, poesian, saiakeran, kasetaritzan, berain bat olerki abesti herrikoi edo nolabaiteko abesti herrikoi bilakatu dira, eta datu esanguratsu eta polit bat da, Dragoi Bola marrazki bizidunen ehundaka atalen itzulpena egin zenuela. Ba, bai, bai. Abestia zurea da? Ez, abestia ez da nirea. Pena. Ez abestia, ez letra ez da nirea. Eta bueno, aipatuko dugu, azken urteetan ere ez zabiltzala geldi, lan asko egin dituzula, baina ez daudela akaso paperean lan asko argitaratuta, baina denon zorionerako amuriza.eus webunea zabalik daukazu, eta egon gara begiratzen eta benetan oso txukun dago, argitaratuta ez dauden hainbat lan, amaika lan, okerrezpanago amaika titulu dauzka bertan bilduta, jaso nahi dituenak, ba, irakurri ditzan eta bertan dago dena jasota. Eta kaso, esan duzunez, lan gehiago ere igoko dituzu, ezta, Xabier? Ez, gehiago ez. Buruan bai, baina buruan lan baino gehiago, ba, lantegiak. Baina ez daugat orain. Ni orain pixka bat mundutik deskonektaturi nago. Orduan, ez zaite gehiegi mundu hau interesatzen orain arte bizi izan dudan bezala, eta orain ba, nola urte gutxi zamar falta zaidan, suposatzen dut, eta suposamen horren gainean oinarriturik, ba, pixka bat deskonezio batean bizi naiz. Alere online, bere lanak, ikusgai. Horrea di jarri dizkizut hor webunean, airean, nahi duenea zardarin, da ni ez naiz jabetuko nor sartu den edo esten sartu, eta hor konpon. Osondo, Xavier. Osondo. Botaner. Barkatu, arazo teknikoak. Vale, gente. Ez daki mobil bat pizten. Belaunaldikeriak. Ez dakit iPhoneak erabiltzen. Bueno. Guzti hau ikusita, ikusi duzuen bezala ez da sekretu bat. Xavier Ramuriza ekarri dugu gaur gurekin hitz egitera. Ha. Eta beste sekretua ez den gauza bat, izenburuan ikusi duzuelako, zorionari buruz hitz egingo dugu. Zoriona, historia etimologikoan irakurri dudanaren arabera eta Xabier Ramurizak Xabierganarren ikusi zuenaren arabera, zorionaren esanahi historikoa da egokiera zantzu zorte, bueno, dakigun bezala, baina hori zoriarena, zoriarena. Ah, zoriarena barkatu, sorry. Zori. Eta esanahi hau izan baino lehenago, badirudi, zori hitzak txori esan nahi zuela. Txoria, pues, txoria animalia. Pixka bat honekin lotzen da, ohitura zabaldua zelako garai batean txoriei begiratzea, eta horrek nolabait zoriona edo zorteona ekartzen zuela, más o menos, ez? Osondo. Eta hizkuntza askotan omen dago lotura hau txorien eta zoriaren artean, eta
Xaberri Gandarren esan omen zuten gainera, ez, Xavier? Orduan... Bai, nik anentzu nuen. Ba, apur bat sinistu nio, zeren beste hori banekien, gara izarretan, zorioniko baino lehenagoko garaietan, ba pentsa, nun hasia eta ezia izan naizen, ba, txori eri begiratuz, txori onak eta txori txarrak zirela, orduan. Txori onek ekartzen zituzten augurio onak. Hortik omen dator, zori horren evoluzioa, baina ez dakit egia den, da egia izan beharrik ere ez dagoa. Ez du importa, polita da. Polita da. Zerbait egia da, sinistu duanea jendeak. Bai. Bueno, Xavier, eta orain kontatuko dugu zuretan ere intimitate bat. Dela, nire ditu niztunean honet hortzeko, esan izun, kaixo Xavier, ni lotxatuta, klaro. Kaixo Xavier, bueno, podcast badaukagu, ez dakit jakingo duzun, ez dakit zer, eta nahiko genuke zurekin zoriontasunari buruz hitz egin. Zoriontasuna esan izun, eta zuk zer esan zen ean. Ba, nik esan izun, zorionarekin ere konforme naizela, da tasun hori, ba, ez du alaber. Eta horrekin, ba, bide batez, ba, zu bizka bat bildurtu dikartu, distantziara, beldurtu egiten zara? Bueno, zurekin baldin bada bai. Guri izan zion amurizak bronka bota. Eta esan duen, jo, Ba, hori esan izunik, ba, behar bada, ba, konfiantza gehiagi hartu da horrela deitzen dira bati ez nion esan behar, baina kontrolatu nintzen pixka bat. Merezita. Da, hori, pixka bat euskaraz daukagun joera hori hitzak luzatzekoa. Zoriontasun, egunerokotasuna, eraginkortasuna, errentagarritasuna, sekula bukatzen ez diren hitzak, zuhurtzia gabekeria eta hitzak luzatzea eta ez dago hitz horiek pixka bat, ba, laburtu beharri, ba, kasu honetan bai, zorion da, eta tasun bada alako anpuruztasun bat emateko, baina ez du gehiago esan nahi. Baina iko erredundan. Bertzotarako ondo dago. Zoriontasunerako bandu. Bueno, bakoitzak molda ditzala hitzak bere neurrira eta nahi duen modura batez ere bertxotako neurrietara. Ze gaur, igual izango da apur bat, bertxolaritzare buruzko programa bat, edurne azkarate. Bueno, aurrela izanik, Xavier, guri, bueno, zuri zoriona, bueno, zoriontasuna, zoriona proposatzeko ideia atorkigu irakurri genintzulako, zoriona ideia komertziala dela, eta zuk poza, nahiko zenukeela. Bai, esaldia hitzez hitz horrela da, hor uegunean, ba, harrien mintzua izeneko liburuan edo esaldia datoz, eta hori da bat, zoriona hitz komertziala da, nik poza nahi dut. Da poz bat hau da, orain dakoa dena. Bueno, eta ez zara persona bakarra, horrelako gauza pentsatzen dituena, badago beste poeta ilustratu bat Euskal Herria, kasualidadez, nire ondoan etxerita dagoena, lotxan bat entziola, berak irakurtzea bere poema bat, orduan, nik irakurriko dut. Pixka bat, ideia honi buruzko eta gero egingo ditugu pare bat galdera ontan oina hartuak. Bai, ados gaude, poeta ilustratu? Beharko egon. Plastilina armagabetua. Askatasuna, oiu etxia, pintada maiztu bat, periferiako ainubek iratxean. Zoriona lorrezina da. Plastilinazko poz zatitxoekin konpontzen dira hormigoizko murru arrailduak. Errepikapen utxez, eskuburdina bihurtutako kafe utxa esnatzeko barkatu, infusio somniferoa lokartzeko. Zoriona lorrezina da. Haragizko adabakiak josten dizkiegu, ohar irakurgaitzek gainezkatutako agenda iskan bilatxuari. Nago plazera, esiaren bestaldeko landare belarkarak bazkatzeko, lepoa alambre artean kateatzen duen ardiaren antzeko ilusioarekin ez ote dugun bizi. Igande arratsaldeak bereziki. Bueno. Orduan, zeri buruz ari gara? Baina askatasuna, esan duzu horrelengo hitza uste dut izan dela, da badu desaldi bat, desan behar dut. Askatasun osoa bakarrik dago, norbera bakarrik egonik munduan.
Baina orduan, ez luke zertarako balio. Ez, ze munduan egotea ja muga bada, ez? Ez, zu bakarri baldin bazaude munduan, askatasun osoan, askatasunak ez du ezertarako balio. Ja. Segi. Ole! Ba, niri, esan dezaket, okurritu zait, bapaten, beste lotura bat, badago kantu bat, Imanol Lena, zorion beti besterena izena du justu. Mm. Eta pixka bat ideia hau dakar, eta esaldi badauka pila guztu zaidan askotan, dio, maite zaitut, zorion, zerretzeralako, inundetzeralako, eta ero esaten du. Itzsoil bat zeralako, poetek asmatua, zorion ikasmatzen, etzekitelako. Eta superpolita iruditzen zait. Bye. Eta asko guztu izan zait beti esaldi hori. Bale, oso guai. Egokia. Ari, datorna. Orduan, ari gara esaten, ez, referentziak ikartzen, zoriona existitzen ez dela nolabait. Osa, ez guztiz, baina zoriona ideia komertziala dela esaten ari garenean, zer ari gara esaten? Ba, zoriona ez dela existitzen, zoriona dela asmakizun utopiko bat, zoriona dela batez ere, ba, propagandarako eta komertziala dela. Orduan, zoriona egoera iraunkor bat jaiotzen zarenetik hiltzen zarenera bitartean dauden aro guztietan, zoriona ez da egoera iraunkor bat. Zeren pertsonak ezkara ba, izaki iraunkorrak sentimentuetan, pentsamentuetan. Poza bai, nik poza zer den badakit. Orain pozik nago eta badakit zer den hori, sentitzen dut. Zoriontzu zaude esaten diazu eta nik ez dut ezer ulertzen. Zoriona bada bizitza bati nolabaiteko oreka bat eman da posuneak mai sarritan gehiago aukitzea bat triste una baino eta abar, ba, bueno, zelan bait nolabait, baina horrela ez da erabiltzen. Orduan hitzak erabiltzen diren modukoak dira eta zoriona gehien bat erabiltzen da, ba, ba, propagandarako ez du ezer esan nahi, ez da existitzen. Baina posa bai existitzen da, mina existitzen da, tristura existitzen da, beldurra existitzen da, baina ez dira, bueno, norbaitzuek beldur permanentean biziko dira, hori harri-harria izan behar du, eta txarra, da zori gaitzekoa. Baina orduan hori badakigu zer dinen, zoriona esan da zer den ez dut ulertzen. Zoriona, bueno, ideia utopiko bat edo asmatutako idea bat ez, izan bueno, asmatu ondo, baina erabilera da gero kontua. Azken baten hitzek esan nahi dute erabileran hartzen dutena. Ni zoriona ondo dago, zorion bat da esan dezaket ni gaur hemen zuekin egotea. Bueno, baina zoriona sentitzea nik poza bai sentitzen dut. Poza egitorren ez ni bidean, eta hori sentitzen dut eta badakit sentsazio hori zer den. Baina horren inguruan, ba, zoriona, ba, hori da, bai, ba, nahi baduzu hori dela pentsa bezagun, baina hori ez da erabilerak ematen dion zentzua. Ados nago, eta orokorrean, zer ematen dizu zuri poza? Gauza asko ematen diate poza, ba, asko, baina poza ere ez da egoera iraunkor bat, nire gamentzat. Hauek dira, sentipenak, sentimentuak eta orduan sentimentuak bakoitzak modu batean edo bestean daramatza edo ireunarazten die. Baina analogiaz, pentsa dezaket, zuengan ere poz uneak, da une hori luzeago edo laburrago, badela. Baina pozak ba, olatuaren fenomenoa bezalakoa da, olatua gora eta bera. Orduan pozak gorakada egiten duenean zuk ezin duzu poz bat etengabe azeleratuta eraman azelerazio ba, iraunkorrean. Ez poza iristen da, gehiago ezin zara postu. Gauza bat posten bazaitu, gehiago ezin zara. Orduan, hor irauten duzu gain hortan, gailur hortan denbora bat eta gero, ba, ala eginda gaude. Gure psikologia gola eginda gaude, ba, hori behera etortzen da. Baina behera etortzen da motibo batzuetan objektibo gabe. Ja, behera ezin diozuzuk sentsazio horri eutzi luzeroan. Etortzen da behera, baina erori egiten ez bada, ba, zu pozoren gainean bazoaz. Beste zerbait gertatuko da, ze egunean zer, gauza asko gertatzen da. Orduan, ba, poza da bizitzako
ba, sentimentu positiborik handienetako eta nik hori behar dut, baina horrek ez dikentzen beldurra, horrek ez dikentzen tristura, ni triste nagunean benetan egoten ez triste, eta orduan, ba, pozik nagunean benetan egoten ez pozik, egoera ezberdinak sentimentu eta sentsazio ezberdinak dira. Dana dira, eta gainera egoera okerrak, ba, ez dakit, triste banago, batzutan ez dakizu zergatik, eta estatistikak salbatzen hau. Zeren pentsatzen, hau betiko izango da. Zu, pixka bat ondoratuta zaudunean pentsatzen duzu, hemendik enaiz jaikiko. Joño, ba, orduan, momentu horretan, ala uste duzu, baina bizitza luzean zuek oraindik ez gaztea zarete, baina nik bizitza luzea daramat eta estadistikak esaten dit, ba, atera naizela hortatik, orduan, beti atera banaiz hortatik, ba, orain guanea atera guanaiz. Da, sentimentu horri, ebiltzen, joaten, usten diot, eta etortzen da. Baina lere, uste dut oso ondo dagoela, ez dakit sortu zuenak oso ondo pentsatu zuela ez, gailurraren zera hori ez, eta gora beratxu gaude, gara beratxua garela askotan esaten dugu ez, eta poza goi partean dago, eta goian dagoena bere pixuarekin erortzen da, baina gaizki gaudenean, edo minez gaudenean, edo triste gaudenean, nolabaiteko, bueno, indar bat edo behar dugu gora egotzeko ordan uste dut, bueno, oso ondo dagoela ekarrita, gora beraren metafora hori utzine. Beste dira. No. Bai, hor gora beraren metaforan, da, pixka bat psikologiaren edo gure izaren kontua. Baina, arrazoi, objektibo, gogor bat, gertatu zaizunean bizitzen, hori ez da horrela gora bera ibiltzeko. Horrek iraungo du. Horrek iraungo du. Ni esaten ari naiz, ba, askotan, ba, atzo nengoen pozik eta gaur nago triste, baina ez dira, motiboa aldatu. Da, ni zergatik aldatu naiz modu hortara. Aldakuntza horiek direnean, etorreko dira beren onera, orain, gertatu bazaizu benetako zorigaitz bat, zorigaitz hori, zaizu joango egun batetik bestera. Zure aldarteak aldatuko dira, baina zorigaitz horrek, eta alderantziz, ba, gauza on bat edo zerbait ona gertatu bazaizu edo bizitzan lortu baduzu zerbait ona eta iraunkorra bada, ba, horrek iraungo dizu. Da, horren gainean, ba, horreka bat eraiki dezakezu, eta orokarren gainean sentituko duzu, ba horixe, poza, orduan, motibo objektiboa dagoenean, ena izartzen nire iztabaidan. Bakoitzak alduen moduan defendatzen du bere burua. Baina hortik aparte, bueno, eta esan behar dut garbi, ni pixka bat bipolarra naizela. Eta orduan hori ez da motibo objektiboena, hori izaera edo horna. Eta ezagutzen ditu pertsona, ba, puntu bare bat, bareak direnak, ez dute horrelako hori sentitzen motiborik ez dagoenean. Kontua da, motiborik ez dagoenean aldatzen zaizula, aldartea, eta hori ez da ona, orduan, da sortea da, sortea handia da, zoriona da, horrelakorik ez gertatzea normalki. Halako horizontaltasun osoan dagoen pertsonarik, psikologiarik, ez dago. Baina hortik, gora bera handiak izatea, edo bare zamar. Eta bat nik ez dira horrelako hori sentitzen dut, ez daik, eta bat, bueno, eta ikusten duzu, egizari dela izketan, hori alde batera, sortea da. Baina horrelakoak ez dira izango artista handiak. Artistak. mundu guzti artista izatea ez da komeni, hortaz zuen, ondo. Ez da komeni, baina, ba, ertzak behar dira, goian edo behan, behar dira, eta baina behar bada artista hori artisten izaera analizatuz ateratzen duzu ondori hori. Zeren artistei hori gertatzen zaie. Orduan, artista zoriontzurik ez dago. Bueno, zori gaitzekoak orduan artistak. Galdera randomen atalera sartuko gara, sartu mesez. Galdera randomak. Bete egiten ditugu galdera randomak edo ausazko galderak, horrela galdera motx batzuk, laurok erantzuteko dira, bale? Lehenengo da, Xabierra Murizaren bizitzako ausazko datu bat. Jendeak ez dakiena edo guk ez dakiguna edo guk ere esan behar dugu, Jo, ez dakit. Aher, mitikoa da apaiza izan zela eta hori dena. Esan dut, ja, ez du bale. Ja. Gaur iritsi dela zitatua geneukana baino 40 minutu lehenago. Iaia iritsi handi baino lehen. joe, zuko iana?
zerarena, webgunearena oso random egin zait momentuan, eta hori berri zaipatu nahiko nuke. Dagoela mendi bat, bere egun berekoa, eta urtero igotzen dela mendi horretara. Bizkargira hain zuzen ere. Bere une, ni urtero mendi batera igotzen. Nahiko lande. Ba. Bizkargi ez da oso mendi garaia ere, eh? Ba, baina goian ba, egongo da. Bai, goian dago. Mendi dena. Handi mundua ikusten da azpian. Ni, anpozik eta gero. Ni jaiotetxatik ere mundua azpian ikusten nuen. Horregatik nire lehenengo liburua izan zen menditi mundura. Zuretzat zure bizitzako horrela datu bat jendeak ez dakiena. Nire datu bat jendeak ez dakien nire datu importanteak esateko edo jakiteko itzuli beharko luke nire haurtzarora. Ni haurtzaroan bizi naiz. Ni esaldietako bat esan adugat honela. Ni naiz haurtzaroa eta erantzkin bat. Eta orduan nire gauza importanteak, sentimendu importanteak haurtzaroan gertatu dira. Edo nera bezaroan, ba, seminarioan hor gertatu dira. Orduan hori nik bakarri dakit, jendeak ez du hori ezagutzen, idatzi dut asko hortaz. Eta idatzia dudan ezkero, badaude hor, baina orduan hor daude nire datu importanteak jarraitzen dutenak, hil arte jarraitu dutenak, zeren nire bizitza da oroimena. Beste esaldi badaukat, esana, ni naiz oroitzen naizena. Danik oroitzen eta sentitzen dudana haurtzaroan dago batez ere. Orduan, nire haurtzaro ezagutzen ez baduzue, ezin duzue, datu importanterik eman, nitaz. Emango dituzue, bertsolaria izan intzela, paisa izan intzela, preso egon intzela, bueno, hori edanak importantea dira, baina nire garrantzia haurtzaroan dago. Alegia esaterako, Bizkargiko mendi horretatik, osaba baten soinuaren barruan munduratu nintzenean. Baina hori luzeago kontatu beharko nizuek eta hori da nire zati importantea, eta egun horretan, jakin nuenean Bizkargira lehen aldiz joan nintzenean, oraindik sinisten nuen, ikusi nuenean nun jaio nintzen, nun soinuratu nintzen, egun hartantxe egin nuen Otzaganeko tabernan, lehenengo saioa eginarazi zidaten, 7 urte nituela. Hori dira nire bizitzako gailur importanteak. Jo, polita da, eh? Bigarren galdera ere mundu guztiari egiten diogu, eta da, zure ustez, ze urtaro zaren, hau da, zure izaerak ze urtaroren ezaugarriekin egiten duen gehien bat, zure ustez. Hor ere, haurtzarora jo behar da, batez ere, seminariora, ni 11 urterekin sartu nintzen orduan. Udaberriak zekarren bukatzen zanean, eta udak zekarren etxera etortzea, etxera itzultzea. Eta nik ete pelikula oso ondo ulertzen dut. Etxera. Nik ez daukat geroztik besteik etxera baizik. Nik seminarioan 11 urtetik egoita lora etxera. Orduan, etxera itzultze hori udaberriak ekartzen zuen. Gero udaberria berritzea da, baina batez ere etxeratzea hurbil zegoelako. Eta nire etxea etzen kale zoragarri bat eta ez, ni mendian bakartadean bizi nintzen, baina etxea zen da nik gara itzuli nahi duen. Dorain ere kanpora joaten naizenean, nire pozik handiena izaten da itzultzea. Eta oso animalia territoriala naiz. Etxearen inguruan ibiltzen naiz ondoen. Neu ibili naizen tokietan ibiltzen naiz ondoen, zeren neure oroimenaren gainean, neure sentimentuen gainean nabilelako. Zipolita. Oso ondo udaberria, handi bezala. Nire udaberria naiz. Eta oso zentzu igual. Ez du importa. Oso zentzu berdinean seguramente aner. Berdin dit. Azalpen igualakin. Berdin dit. Gero, ez dakigu horoskopoan sinisten duzun ala ez. Baina, galdetu nahi duzu haber badakizun horoskopoko ze zeinu zaren. Ez badakizu lasai begiratu dugu eta. Ba, ez dakit. Ez du dasko sinisten, baten ez du sinisten horretan, baina jakin behar nuke, baina orain uste dut Taurus naizela, maiatzekoa naiz. Taurus da. Bai, Taurusara. Begiratu dugu zer den Taurus izatea. Eta uste dugu bazarela bastante. Osa, bat datorrela, bueno, guk zure daukagun zure irudiarekin mentzat bat datorrela. Jartzen du, Tauro dela, irmoa, ausarta eta konstantea zentzu askotan.
segurtasuna sentitzea gustatzen zaie, horregatik bilatzen dute du hainbeste. Beharrezkoa da segurtasuna bere bizitzan. Tauroa izaki ausarta eta pragmatikoa da, baita borondate handikoa ere. Eta uste dut, etxeari buruz aipatu duzunarekin, eta bueno, bada torrela... Beste Tauro oso argi bat da, onintzen behita, gure ama. Bada Tauro? Tauro da. Ne, eta pila bat, da, super Tauro da. Hortaz, a ber, urrungo galdera. Hau ya da, A edo B erantzuteko, bale? Egunero, derrigor, hiru jogur, jan behar izatea, ala, bizitzan, jogur gehiago sekula ez jatea. Ez jatea. Hautatu dezakezu zeren jogura? Ez. Osa, jogur, pues nahi duzun jogurra. Tokatzen zaizu galleta. A ber, tia, jogurra. Nik zero jogur bizitzan. Nik hiru jogur egunero. Ni jago nituzke lau ere. Bat natorre, osea, totalmente. Baina, orain, ba, adinarekin, ba, azukreak ez dit mesede handirik egiten, da orduan, ba, natural samarrak edo garrat samarrak eta, bueno, baina, ba, jogurrak jago nituzke. Egunero hiru, osondo. Lau, incluso, eh? Lau. A ber, urrengo galdera. Laranjak ala mandarinak? Mandarinak, laranja egiten zait gehiegi, luzegi bukatzeako. Ni daukat pentsamendu bat oso garatuta gai honekiko. Nik nahi dut baten batek, zientzialariren batek asmatzea, ez da izango naturala eta nahi duzuena berdin zait, naranja mandarina formatuan. Ez aporez gustatzen zait naranja, baina da askoz deserosagoa jateko, nahi. Eramateko, gainera txorreat, osea, ez. Ni nahi dut, naranja bat txikia, baina ez mandarina gustuarekin. Ez bakarri txikia zen, naranjari ere ez dizkiozu baina errazken zen kapak. Hori, ni nahi dut, mandarinan formatuan naranjan gustua. Osa, gauza zaiagoak asmatu dira, no? Bai, gurpila. Adibidez, o jo que se, helikoptero bat. Bai. Zau, Xavier? Niri biak, baina sasoi honekoak. Naranjak neguan, da, bai, gustatzen zait. Baina jateko eta pixka bate, txean da bakarri zaudunien, ba, naranjak zuritzeko eta atalak entzeko eta ba, lana edo eskuak lardaskatzen zaizkizu, baina hori gustatzen bazaizu, ze pixka bate zerrikumeak ere bagara. Bai. Beraz, zerrikume unean hartzen zaituenean, naranja, ederra da, amuturrak ere. Da gero, beste galdera bat ekarri dugu hemen. Zenik ez dakit. Baina antza baumen daude mandarinak eta clementinak. Nik ez dakit zerren clementina bat. Badak izu ebere izen, zuk ez. Clementina moja ziren nire garaian, orain. Orduan badakit bere izen. Baina uste dut, mandarinak direla mandarinak, oza, naranja txikiak bezala borobilagoak eta zapalagoak direnak, uste dut clementinak direla. Oker ez banago. Pues beitu, gauza berri bat ikasi duzuen nahi ikusentzuleo. Edo behar bada, orain utzi azu esaten ni preso nengo nien, Zamoran kapera bazen Don Clemenciano. Da bazuen, zue bezalako programa txiki bat, orduko hango irratian desaten zuten Clemenzaz. Ze, azten zenean, Don Clemenzaz. Mosten zuten eta Don Clemenzaz esaten zuten. Igual urrengo programa baterako izena izan daiteke. Urrengo galdera da, zer nahiago duzuen, antzerkira joatea edo zinemara joatea? Antzerkira. Baina alba da palomitekin. Osa, biak alko balira. Antzerkira palomit... Be, nora nahi palomitekin. Nik antzerkia. Zuk, Xavier? Ba, nik bila, baina antzerkia, antzerkia. Ni efektuak eta hori... Ez horren falta sentitzen dut, behar bada euskeraz esateko eta deklamatzeko gehiago kostatzen da, baina deklamatzaile on bat, antzerkia testua da, niretzako, neuretzako testua da importantea, baina testu hori eman behar zaio espresioa. Testu on bati, espresio on bat ematen zaionen, hori antzerkia, bestea da, jantzi egiten dira eta hori egiten ez dakina egiten dutena. Edo egin daiteke beste bat, baina beste genero bat. Antzerkia hitza da, hitz ona, espresio onarekin, nik hori ba, baloratzen dut gehien eta zinean ere bai, aktore onak ikusten ditu danean, horrek posten nau eta horrek ematen dit, baina bueno, zinea beste kontu bat da. Ni ere antzerkizalea, baina aprobetxatuko dugu tartetxo hau Negurbilak filma gomendatzeko, bale? Joan, ikustera edo ikusi nahi duzuen lekuan. Ja ezin da ikusi. Bueno, baina gongo dira aukera gehiago. Aterako da claro. Eta azken galdera, zer nahiago duzu, hau zaila da, nire uste zen antzuteko. Orain arte, bizi izan duzuen dena,
ahaztea, edo beti bizi izan duzuen denarekin akordatzea. Ba, neu batzeko nahizu hori garri behitakoa. Zugogoratzea. Hori garri behitakoa. Bizitza nire abintzat da oroimena. Oroiminen dena dago. Baina zorionez nire oroiminak ba, gauza batzuk usten ditu albora edo ba, autodefentsa bat da azken batean eta ni oroimenean bizi naiz eta inorrezta bizi orainean. Edo lengua edo gerokoa pentsatzen ari orduan niretzat oroimena da bizitza. Eta zorionez nire oroimenak ba, selezionatzen ditu eta usten ditu ez denak, baina gauza honak orduan nik haurtzaroko gauzak berritzen ditudanean, ez ditut haurtzarokoak ona ekartzen. Hemen daude eta hemen sentitzen ditut. Orduan oroimena, oroimenik ezpazen du, ez dago bizizik. Gara, zan dut, oroimenik ezpagenu ez gineak egu izango. Ez. Baina den-dena oroitzak ere igual zoratu dengo. Ez, baina ez duzu den-dena oroituko egon. Lazai, gertatu ez pasaizu ahaztu ezin duzun gauza bat. Ze badira horiek. Bai. Badira ahaztu ezineko gauzak. Tane pixka bat probatu daugat hori, baina ez hain tragikoa bizi guztirako. Orduan, hori gertatu bazaizu, ba, hori da zori gaitza. Hori da ezin duzuna gainditu. Baina bestela bagu hemen gaudenok uste dut egin dezakegula selezio hori oraindik eta bizi gaitezkela oroimen ba poskorraren gainean. Oso da, pues honekin bukatuta nik ez kontra egitearren, baina bai nahi dela. Pixka bat bai. Meloia zabaldu esango dugu. Eta puntok orain egingo dizu. Ireki meloia. Ze, bueno, aipatu dugu ez, zoriona ideia komertziala dela, eta bat nator, manduzun esplikazioarekin, esan duzun dena sinatuko nuke, baina, honez pentsatzen, aitzak, bueno, elkartuko genelako aitzakiarekin, ea, poza ere, ez ote den, ideia komertziala. Ze uste dutez, bueno, kapitalismo berantiarrean, ezigarenok eta bueno, bizigarenok ezigaituztela edo bizigarela ohituta unean uneko nahiei momentuan erantzun bat emateko eta beraz zorion, osea beraz poza hortik jasotzeko, ez? Orduan, gure nahiak behar bezala identifikatzen ditugu eta behar horiek asetzen diren momentuan poza sentitzen dugu, baina askotan da hori, pues gauzak erostearen bidez edo oso gauza material eta unean uneko eta beraz komertzialen bidez, ez? Orduan, zalantza sortzen zait pozaren ideiarekin, naiz eta bat egiten dudan zure irakurketarekin, eta uste dut askotan poza gorputzaldi bat dela esaten dugula, ez? Sentitzen dugun zerbait edo zuk aipatu duzun zera hori, baina poza zerbait materiala bihurtu izan da, maiz, orduan, zalantza sortzen zaitor komertzialaren ideiarekin, eta beste zera bat da, ea zer egingo dugun alai edo alaitasun kontzeptuarekin. Bueno, poza egia da, zuk diozuna poza, baldin bada motibo friki batekin, ba, no, ba, horrelako abazara, ba, poza emango dizu, bueno, ba, orduan, nik esan nahi duanen friki horrek ere horrela sentitzen badu eta poza sentitzen badu, poza hori sentitzen du. Nik adibe bat emango dizu poza zer den. Etxera etortzen ginen unean seminariotik, azkeneko mesaren azkena izate zen kanta bakarra euskeraz kantatzen genuena. Kantatzen zena seminarioan. Agur Jesusen ama. Nik hori entzuten dudanean, orain, sentitzen dudan, berritzen zaidan poza, hori ez da gezurra. Hori hor dago, eta beti sentitzen dut. Orduan, zuk horrelako erreferentzia bat, ba, baldin badago zu erreferentzia utzal bat eta are pozen baten badizu, ba, ematen dizu, baina, bueno, hor, ja, burua sartzen da. Motibuak beristeko eta bar. Orduan, buruak ere funtzionatzen du. Batez ere, pozen kontua arrazoiaren edo adiminaren kontua da. Poza deskontrolatu egin daiteke. Sentimentuak joaten dira edo etortzen dira. Orduan, zuk, dominatu behar dituzu adiminarekin. Baina nik poza esaten duenean, dira, ba, ez dakit, segun nolakoa den ere bakoitza. Orduan,
Baina izatez, sentsazioak antzeko izango dira, baina beste batenak izango zu, baina horregatik posten zara, bueno, hori ja beste kontu bat da, bizitzaren ba, kontzeptzioa nola daukasun eta bar. Ba, hori uste dute, ez dagoela gainera, ez da bai atzerik ere bakoitzak, baina benetako posa zuri, posa gainera ez da zuk sortzen duzuna, posa etorri egiten zaizu. Zerbait gertaz, joño, posa etorri egiten da, zerbait badaukasunean eta sentitzen ez baduzu motibo posgarri hori badenean sentitzen ez baduzu posa, ez da duen do. Ez da egite. Ni gaur posa egitorri naizuna. Baina ez du neu provokatu hori, orduan horrek posa ematen dit. Eta bueltan posi hon naiz. Bueno, hori ez da nik asmatu duen motiboa. Beraz, ba, bigarrena zei izan da galdetik dira zu? Ea zer gengo dugun alai edo alaitasun kontzeptuarekin. Alaitasun kontzeptuarekin importanteena da, nik esaldi badaukat, egin ditut gauza on batzuk munduan. Esaterako, ez neukan animoa eman, eta ez neukan alaitasun bat zabaldu. Oso importantea da. Alai, sentitzea hori norbera badaki, baina alaitasuna zabaltzea beste gauza bat da. Da hori da importantea, gizartean bizitzeko. Eta niri horrek, ba ematen dit posa, zeren izan ez dudanean hori zabaldu dut eta jendeak horretatik ba identifikatu izan hau eta neuk neurekiko pentsatzen du, baina nik hori egin duenean ez nengoen zuk pentsatzen duzu moduan, baina lortu dut hori egitea. Alaitasunari buruz hori izango nuke. Sentitzen duenak sorte hori dauka, baina sentitzen ez badu ere zabaldu egin behar du. Orduan, poza etorri egiten da, baina alaitasuna sortu egin daiteke. Sortu daiteke. Da poza ere besteengan, ba pixka bat loturi daude, ba zor dezakezu. Poz giroa, batez ere nik hori lanean, ba lankidekin eta bar, ba nik beti izan naiz, ba pixka distentzioa ipintzeko edo beti, ba joño, zu beti etortzen zara pozik alai, ez, beti initzen pozik joaten, Baina hori transmititzen nuen, eo hori esaten ziaten, ba beira, nik hori izan da egin dudan gauza on bat munduan. Eta hori egin dezakezu. Eta hori egin ezkero, asko egokitzen da, asko alaitzen da ingurua. Wow, gustora nago, egin dugun zera honekin. Gine, zertuan. Bai, bale. Lehen, irakurri dudanean gauza inteligente, intelektual inteligente astu zait eta horrekoa jaztea. Orduan, orain, gauza ez inteligente, ez intelektual egiteko zer egingo dut? Betaurrekoa jantzi, oso ondo izea. Betaurrekoa dira horiek? Bai, klaro. Bueno, begien aurrean duzka. Begien aurrekoak teknikoki. Nik hoien atzean tipula gorri bat ipiniko nuke. Hau gorri jarrita nahikoa. Bai, segi. Bueno, a ber. Esaten, a ber, pixka bat aldatzeko tonua ere bai, Jolastuko dugu pixka bat, bueno, ez da jolas bat guztiz, baina bueno, hitz egingo dugu gauza ezain sakonei buruz, edo agian bai. Komentatzea, a priori ematen duela munduan, jende guztia oso presaka bizi den arren, gero, sareetan eta publikatzen dugun danean, gaudela super mega pozik, eta hori, baina ber, asuntoa da, inorretela bizi nahi lukeen bezain pozik. Maske nada kapitalismoan bizi garelako. Orduan, emango ditut nolabait plazer txiki batzuk edo zerrendatu nahi dituzuekin batera plazer txiki batzuk nolabait orokorrean gure bizitza lokoan alaitasuna edo poz txikiak ematen dizkigutenak. Ulertzen da? Plazer txikiak. Plazer txikiak. Osea, adibidez, hobeto. Pinturaren usaia, gasolinaren usaia edo horrelako gauzen usaia. Jende batentzat da nazkagarria eta beste jende batentzat da guaia. Lazerra. No? Ulertzen da, jolasen. Bai, niri gustatzen zait pinturaren eta usaina. Ondo. Eta lejiarena eta asko. Lur garbitu berria, fregatu berria eta hola. Niri ez. Zein pintura edo lejia? Niri hola a priori toksikoak diren gauzak. Nahiago dut bizkotxe bat usain duzakit. Usaina oso importantea da. Usaina oso importantea dira. Niri pintura usaina gustatzen zait, ba kuadro pintatu berri bat, batez ere artista batek erakusten badi begira zer pintatu da.
haren usaina, haren usain freskoa, bai, orain, bestea, ja, pintura, estudio baten barruan zaudenean, han egoten dan densitatea pinturaren eta hori, ba, askotan, da gainera, pinturei eurei ere, entzun izan diet, euren ofizioaren txarrena, hori dela, egun guztian, ba, ja, maskararekin bizi beharra, yeah. Ba, toziko baita, usain kontzentratu hori, baina bestela, kuadru baten usain freskoa hori izugarria da. Ondartzako area, niretzat da nazkagarria. Parte bustian hobeto. Baina horrez da area, no? Ja, berez, oso romantizatuta dagoen zara bat da ez, oinu txiki biltzea ondartzan. Neri a priori gustatzen zait. Ez zaidana gustatzen da gero ateratzea ondartzatik. Ba, zerrikeria da. Baina ondartza motak badaude, claro, eh? Claro, da ondar motak badaude. Ah. Ondar soltea lehorra, ez zait da inbeste gustatzen, baina ura olatua ailegatzen den tokian sortzen den leuntasun eta gogorra izaten da. Ura... Eta hori gainera ez da inbeste pegatzen anketara. Areke... Eta gainera ura dukazuk entzeko. Baina, horre... Ondar oso ezberdina daude. Bai, Zarautzen lehen zegoen ondar bat, Zarauzko ondar... Originario. Autentikoa. Sorionekuren garaiko zegoena. Berezeko, naturala, esentziala. Eta autoktonoa. Eta, ez dakit gertatu zen, pues, marea asko edo olatu handiak edo horrelako horren band ikuste, eta gero ibili ziren gruekin eta ekartzen ez dakit nongo ondarra eta pila bat aldatu zen. Claro. Oso kontziente naiz hortaz. Claro. Ta orain asko zokerrago da. Eske ja ez da zarauztarra, igual getariarra da. Ez oso atzerrikoa zen, eh? Bai. Oso kanpoko ondarra. Bueno, eta ondar, ondar autoktonoa dela nola bueno, hori nik inventatu. Hori nik. Bai, hemen... Hemen gauza asko inventatzen ditugu. Esaten duzu? Zuk esaten duzu nahez, baina guk esaten duguna da. Desinformazioan el programa. Beste bat. Dokazunean munduko pixagore handiena. Historikoa. Ba. Osa, iristea komunera, osa, gainera, iristen zarenean komunera, eta komuna gero eta gertuago dagoenean. Hora indik eta handiagoa da pixagura. Zentzu gabe. Bueno, bai, baina, osa nahi dut. Bai, bai, bai. Niri gertatu zait, iristea portalera, sin mas, ascensorea, hiltzea. Orduan, o momentu horretan pixa egitea, nik uste dut indiskutiblea dela. Ba, kenduta daukazunean pixa infekzioa. Zuek orain dikaztia zarete horren esperientziak izateko. Zuena. Bueno, nik ezagutzen ditut kasuak, Nik ez dut izan, umetan bai, baina... Bueno, beste placer diskutik garri bat, dutxatzea. Zuk esango duzu kontra zaudela, ze hartu duzu izaera... Pertsonaia hori eraiki duzu, etzarena dutxatzen, eta etzaizu gustatzen dutxatzea, baina gezurra da izea. Gaur ere dutxatuta etorri da. Gezurra da. Atzo gauean euriarekin dutxatu zin. Naturak laguntzen ditu. Bueno, guri seminarioan dutxar, azten ziguten edo esaten ziguten hori zela ideala, ur hotzarekin goizeko zeiter dietan, negun dutxatzea. Igual ez da oso eta placer. Eta nik uste dut, hori hilgarria zela, nire anginak eta bar da, gaur pentsatu ez du. Gero pixa infekzioa, claro. No, da egiten genuen. Bai, oso burresa baina ni dutxatientzat, dutxatu horrela. Enaiz dutxatzen. Enaiz dutxatzen. Claro, barruan zaizu egu dutxatzea gustatzen. Ez zaizu egu gustatzen dutxatzea. Baina nire plazera da dutxatzea urberoarekin. Gustatzea zaizu pasatzea dutxan. Gustatzea zaizu sauna. Gustatzea zaizu espa. Dutxa ez. Ez pikatu. Zertzara dutxaiako jefa, osa. Ez kontrakoa. Ah, ja. Eta... Dutxagerokoa. Dutxainezkoa. Eta, zera, azken bat. Venga, ba. Azken nago. Izara garbiak jarri berritan oera sartzea. Oso bolita. Gaur gertatuko zei. Nere ustez, eternamente sobrevalorado dagoen gauza bat. Gezurra. Gezurra. Oso ondo dago. Oso ondo dago, nere ustez. Izara gare mota ezberdinetakoa baitira. Niri fresko hori gatzizkit gehiagik gustatzen. Ez da, udan ere. Eta ba, hor etxeetan izaten dira ez da bideak eta... Andreari eta gizonari diferenteak usatzen bat zaizkio. Adibidez, ba, alako lizkar txiki bat egoten da. Niri ikustatzen zaizkit, ba, nola, pixka bat epela ematen dutenak, udan ere.
Baina, esan, gauza bat da, epelak... Eta hori, ba, batzuk entzuten dutenean, esaten dute baina nola. Bueno, zueri? Nik uste dut, epelak eta freskoak izan daitekela diskusio logiko bat, baina garbiak edo zikinak ez da diskusio bat. Ah, ez, eta garbitu berriak oso. Nik gaur dauzkat, ez bakarri garbitu kontua da, gure belaunaldian, nik daukat araz, oza, nik nago kezkatuta benetan, nire lagunen artean egin dudalako, olako, galdeketa moduko bat informala eta apuntatu gabe eta horrela, baina jendeak gutxiegi, oso gutxi garbitzen ditu bere izarak. Aurrekoan komentatu nion lagun bati, osea, como nik astelenero aldatzen ditu bara izarak, bueno, bai! Zu jakingo bazen nik gaur etxean daukadana izara aldaketarena zenbaterainoko eventoa den. Osea, eventoa da, Bazadete, lo sentitzen dut horrela esate, baina pertsona nazkarriaz. Baina gero idutxatzen, naiz? Ta? Baina izaretak hartu... izan nezakeen zikina. Ja, kentzen duzu. Kentzen duzu. Lo egin ostean dutxatzen maldi mazera teknikoki ja garbitu ditzarazu. Enago batere ados. Osa, ez. Osa, ez dugu izan. Ta pijama garbi badago ere ez du balio? Nik, gehiago. Nik asterenetan egiten dut. Ba. Erritu balo osoa. Gabe egiten dut, dutxatzen naiz, pijama garbia jasten dut eta izara galdatzen ditut. Baina pijama gabe egiten baduzulo, barduan gehiago zikintzen dut. Aizea, hori da arezik gehiago. Nere ustez ez. Sin más. Ta oso ados nago ni izara ez freskoekin, eh? Gustatzen zait izara potoloen asunto hori. Ni normalean fina baina freskoa dauzkat gaur probatzeko. Nik kontatu nere oean, de hecho, ez dauzkat izara. Uste dut. Ba, aizea, ba, dauzkazu. Ah, gero hori da, zerrikeria. Dauzkazunean neguan nordikoa taula, ta jendea pereza azpasatzen dituena bi egun nordikoarekin bakarri jarri gabe nordikoari funda eta gauza biek. Bueno, bueno, bueno. Bueno, vale. Ez gara sartuko. Ta horrela hartu genuen egun batean sarna. Horregatik ere ez joaten di hauen etxeetara lo egitera. Ez, nire etxean ez da inoiz egon sarna. Aizearenean egon zenean ere. Sarna ez, baina izan azikina. Bai. Bueno, eta horrela. Ja está. Bukatu da gaurko zikinkeria. Zegin keria, gozoa ba, eh? Hombre, eharra. Laranja jatea beti ondo dator. Geldituko dugu, bueno ez, geldituko dugu ez, badator orain gure Grego Maitea, hemen bere kontuak kontatzera. Ea ba. Beatriz Gregoria Egizabalen harrikada. Kaixo Grego, zorionak eta urte berri hon. Kaixo, kaixo. Ai, ama! Ez da gizu ze ilusio egiten. Nik hau, bai ez nula, bueno, ez, nire ametxetan ere, eh? Ametxetan ere ez. Ez da ere. Zer pena. Miren Amurizaren aitaren onduan ni eserita. Nik, oi ez nuna, espero, eh? Bueno, a ber, gero, bai, zuk esango zuen, no? Miren aita. Baina ez que, kao, nik miren ezagutu nuen zu baino lehen, oi? Bueno, gutxien ez egida zu promes ametxen bat egingo duzula. Bueno, bai, igual hemen dik aurre, bai, ite bait kontatuko jeta, bai, porque hau dena kontatzeu, esan, onmideni, esango jat, eh? Nik egin gut. Ue, ba, oi, a ber, ez dut, zute gero kontuatu. Zure betaurreko egin. Eta gantxitoan egin zure bai. Hori, bai. Bueno. Bueno, zoriona, ez dut, zorionekua, ni. Hemen, ez dut, zue, gehiagi, erabili dezue, oire, atea zaizue, hola, eh? Ez dakit, esku hori. Hola. Zorioneku, que guai zuri entzunda eta saberi ganar jakinda zer esan duen, agian hor kontatu nahi zuten azan, txoriak, oza, zori, bai? Hori, kaka intzun hor eskultura horren gainean, eta hor dut da, ba, eskultura, eskultura, bai, eskultura, o peineta, o, ez da gugu oso, no, kaka intzun, zori honeku, Ba, bai. Bueno, sin más, hoy da, gero, datuak ematen, gero, gainea, zuk esan duzu. Da, de hecho da, txorion esku, eta gero, claro. Claro, sí, ya deitu beharko deu saberri ganarrea, ordu explicatzeko. A ver, beste tontakerik esan dituzte. Ta gaina, mira, ni zuk esan duzu, eh? Esan duzu. Eta egia eta ez badare zein importa zaio. Egia. Guk uste badu, ba, ondo. Bueno, nik lanakina dazkaka zoriontasun. Ze gauza interesgarriak, eh? Zoriontasuna egila da, zertako hainbeste, bertsolariak ez garenentzako, zertako behar ditugu hainbeste silaba. Ba, bi horiek ez daude gaizki bertsolarientzat. Laburra behar dutenean zorion, luzeago behar dutenean zoriontasun,
Hainera, alako onditasun bat ere ematen zaio, ez da, baizki. Bai, bai, bertxolaria zaitu lentzako, bai, baina ikutzako, ni zorrobia. Zuretzan nahikoa da, zorion. Claro. Denbora galtzeko bestik, ez? Bai. Silaba gehiago esaten, nik umia ibronka botatzeko silaba gutxigo, hobe. Bueno, ez nagoela, a ber, ez nagoela egon gara guztin bronka botatzen, eh? Adibide bat da bakarrik. Adibide bat da bakarrik. Ematen zun gure lana dela bertxolari eta zurea bronka. Ja, total, ez, ez, oza, buen, umiak zorio... Zorionekuak nire umia. Baten batek oraindik izango du, zorion tasuntzua. Ostia, flipa. Hori asko de guate. Zorion tatxatxu. Ui, oi, esatzeko ere, zuz, ere. Bueno, orduan, nik galdera batzu dazkat, gero zuek esan daukoakin ere, bu, india zuen labura jarri minio. Zoriona, ondo? Gero, zorionak zuri, oza, singularra, plurala, zoriona bat baino gehiago egon daitezke, oza, hemen liatzen nahi naiz, porque, claro, esan dezu, ez da existitzen. Guai, zorionak zuri, oza, ez da existitzen zerbait opadi date, nei, kantatzen diatenia, oza, zer da, guai? Pozak zuri. Claro, pozak zuri, bueno, pozak zuri, esan deula ere, ez, gero, bestia, pozare komertziala da, aizu, emesedez, eh? Oza, gu bizin behar deu, normal, oza. Eman dik aurra kontutuko dugu, la, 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 zuri. Claro, claro, himnoa bezala, eh? Letra gabe, hola, claro, porque dena, bueno, orduan, hori, gero, zorri, zorri, zan dezu, zorri, gero, zorri honak? Zorri honak ez da txarra, eh? Baina zorri honik badago, Kaldera hoxe neukan, zorri honik, bueno, zorri... Aurre hartu dizut, orduan. Txoriak dauden bezala, igual zorri... On, ba, pikatzen ez dutenak, izango ja honak, ez? Bizirik daude, ez dizue molestatzen, simbiotikoa zorri honak, izango ja horiek? Bueno, ez dakik, hau da, ja igual gehiagin. Ba, daude zorri simbiotikoak. Igual justo txupatzen dizute ansiedadea edo zerbait. Bueno, molaria, beriz, eh? Zerrezkatu dezu esan dezuela, a mandarina, clementina, zertzan? Naranja mandarina. Bueno, pues eskatu daitezke, zorri honak. Mandaranja. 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 Mandaranja, naranjina. Edo landarina. Landarina, laranja. Neuz ez mandaranja beto. Landarina. Bueno, ondo, orduan, pluralan, hori, arlo desberdinetan izan zaitezke zoriontsu. Ez que haure galdera oso potentea da. Osa, zoriontsu, zara, bakizu zure filosofia ekialdeko kulturen filosofian antzekoa dela? Ez que ni informatu inaiz. Eta ekialdean, ekialde urrunean izango da, bueno, ez dakigu. Zoriontasuna gauza bada harmonia. Zuk ezazula ez dela existitzen, egila da, harmonia ez da existitzen. Eta gero dago poza. Baina horrekaz esan du zerbait, orduan harmoniarekin badaka. Harmoniarek egia da. Bai, batzuk joera gehiago daukate, sorte hori badaukate, baina horiek normalki sortzaileak ez direnak, ez dira izaten, sortzaileak. Bueno, horrekin eitxo, ingero, bueno, edo, ja, ja. Zoriontasuna gehiagi balio esten da, balio, ondo esan da, bai. Balio esten. Eta bai. Gehiegi, ba bai. Bai, propagandan bai. Bai, propagandan. Bai. Ba, gira, datu bat esango zuet gaina. Ni, hola, belaunaldien artian, osea, ez, ni hemen erdi nago, oantxe bertan. O, bai, ez, oi unartzen dugu, ez? Egia da, bai. Osea, egia da, hori da, ez da, dato, dato, hori da, hori da. Horain arteko lehenengo aldian. Bai, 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 beti nire. Horain arte... Ezkerrak, eh, torri zean bestela ni beti hon. Zure sarrerako ja, bideotxoan jartzen du, adina konbentsatzeko. Bai, gaur ez. Gaur ez, gaur ez. Bueno, baino dago, adin, bueno, adin batean, ez da. Eta hor gertatzen da, osea, emakumei batez ere, oso binario jarri naiz, baino, esan nahi dut emakume, pues, menopausia zitzain nahi dut, bale? Ja está, orduan ja, bale. Estrogenoak jetxiteia, baina flipa, flipa, Serotonina, dopamina eta oksitozina ere bera iteute. Eta justo dia plazerraren hormonak. Orduan, karo, zoriontasuna baliozten bada, eta nahi plazerraren hormonak bera ite bada, poza, azuk esaten zenuna, oza, gero eta zailago, claro, frustrazio batean sartzen gaituzte. Aldiz, esaten badezu. Hombre, aher, postasuna. Bueno, pues daude momentu txuak, baina ez da iritsi behar dan zerbait eta, pues nahi bizitza gresia guaita zaitu, hain? Hau jakin da, ez? Claro. Ados, ba, denak, ez? Ez da, gaizki, baina zuk esan dituzun horiek jaisten direnean, horiek fizikoki jaisten dira, baina adimena ez da jaisten edo ez dagoa jaitsi beharrik. Ba, post handiak adimena diatuz, Ja, baina adimen eukin behar da, zera. Eukin.
Hori da arazo nagusia. Zorion horrekin jaio zarete beste batzuk nahiko lan, orduan, claro, ni espero daukatena mantentzia, porque daukatena bera ite bai. Ja ez dakit zeingo deten. Claro, batzuk zaudete sobraus adimenekin, ta orduan, claro, baino espero ez jaistea, eh? Baina zuk esatzu ez dala, mantentzen dala. Adimena bai, mantendu daiteke eta gehitu ere bai. Gehitu, oi gustatzen. Gehitu ere bai. Ta adimenean gutxienez lor dezakezu zorion ustezko faltzuak ez egitea. Ez egitea? Ez egitea, ez. Zuk, zorion faltzu... Zuk zerbait itxaroten baduzu beteko esten edo ezin dena, alprapere gari zara itxaroten. Obeda ezer ez itxarotea. Oa inu lertu dut, bai, baino, porque beste galdera bada, txonik hemen dakatena. Ta zuk, zorion txuzarela pentsatzen baduzu, zorion txuzara? Pentsatzen badut, bai. Claro. Zer, nire izaeran da zurean ere, pentsamendua izango da, behar bada, gutxienez sentimenduaren parekoa. Pentsatzen baduzu, bazara. Ya está. Pues orduan, ez dakit zertako indezuen podcast hau. Eh? Tan beste buelta. Pentsatze baduzu, bazara. Baina... Ta aldiz, ni kanpotik esatet, jode, oi, horrek, zoriontxu izateko detalle, oza, dena daka. Ta ez da. Baina ez da erraza pentsatzea. Porque peak ez badu pentsatzen, ez da. Claro. Bai, baina pentsatzea... Zu pentsatzeak beste denak ez du balio, norberen berea pentsatu behar du. Zu nahi bezala pentsatzea ez da erraza. Hola, oso zaila da bizitzea, barkatu esatia. Hola, oso zaila da. Berez, hortarako tresna bada, ez, zorionaren kontzeptua. Ez poza, da horretarako bibu. Ez, baina zoriona, komertziala ez dakit zer da, pixka bat, zu pentsatzen baduzu oso ondona, osa... Baina zoriona da utopia bat ezela. Zulo eta utopiaren zai bizi bezala ez zara bizi. Hori bai. Bai. Ja, ikusten, claro. Zure danera dimena. Ja, bai, bueno, ni hola planta, gero hau ikute, ja, ni, orduan, hemen gustatu zaitara. Zoriona egoera iraunkor bat bezala komertziala dala, esan duzu, bai. Orduan, poza, ja, sartu, porque, claro, eta poza, bueno, hoi ja zuen debatea. Orduan, gizakia ez dalako iraunkorra emozionalki. Ez. Orduan gaude hemen denok terapia iten oreka emozionala lortzeko eta ez da existitzen. Da, dirua botatzen ari gara, idiota batzu bezala. Eta guai, badakigu ez da existitzen oreka emozionala. Are gehiago, osea, artista izateko ezin dugu oreka emozionala euki. Orduan, claro, esan du, denak artistak, orduan, inbiar deu ja banatu, oreka emozionala dana, pues da jende sin más. Claro, oreka emozionala ere idea komertzial bada, ze horrean du egin behar diozu terapeuta. Claro, baina gaina, ez dezula lortu nahi, artista izan nahi badezu. Baina, claro, artista izan nahi badezu. Ostras, Hori esaterako zuk ez dakit sinetsiko duzun, baina zerua irudikatzen duzu, ez da? Zerua zer izan daiteken? Irudikatu, ai. Esan di, irudikatu horrela, ba, han ura badirudi izango litzatekeela lasaitasun, oreka, baretasun eternoa. Nei bakizu han elizak arteri beharko. Aspertu ere bai. Arterik ez da. Nik zeru imaginatzen jende guztia, osea nik beintzat nik nere bizitzan egon dana taildena, hola etzan da, odei baten gainean nei behi da. Bai. Ta gero gaina ez da jende gehiegi, baina ez da superpoblatu egongo, ah, ja, ez, azkenian hor gertatuko da. Jendeak, deja, primera linea de nube, esatean, utzi nahi hor. Espekulatzen hasiko gara zeruan. Nere buruan ez, porque daude, bueno, pues, bueno, ya está, ahora, junitza, ya, claro, ya, este, artista. Artista. Desorekatua. Es buen artista. Bueno, eta gero... Bai, artista bai, Grego. Grego, artista hundi bat, zara. Bueno, a ver, bere txiki, o sea, tamaño ez zara, oza hundia, eh? Es, bueno, baina, ay, es que baina, uste ya zue, armaga, be. Bueno, baina, itxo, beste galdera bat. Zuk esan duzu, zergatik atzo pozik, eta gaur triste? Seka, hau oso, porque desorekakin jarraitza dugu, ez da? Bueno, ni bakit. Irakurtzen, bueno, irakurri, kontatu indiate beste jende, adimen handiko jendeak. Zuek, olobionte bat zer da makizue? Bai. Guri ere adimen handiko jende horrek kontatu dugu. Kontatu dizue. Orduan, gea multiespeziak, gu. Osa, gu gara olobionte bat, espezie asko zozatuta. Orduan, karo, nik, porque nahi buruak onaino bakarrik ematen, pentsatzet, nik atzo janbanun, jokese, kurkuma. Kurkuma. Txokolatezko palmera bat. Oso ona, kurkuma, eh? Oso ona. Txuk, baina, karo, jate zu hoi, sartze jo zu hor hoi zure olobionteari, hor dauden espezietako bati etzaio gustatu,
te ha jodido el día. Claro. Urrengo egunean triste zaude, eta zu, ez da, karo, zu ze pentsatuko zudala atzo janulako kurkuma. Laranjina bat. Orduan, claro. Hortik, gero, ez, bipolar ez, ez que olobionte baten... Kontra esan korra da, per se, gure olobiontea. Total! Total, eta gero juteia terapiara, oza, olobiontea baretzeko, oza, anulatzeko, gora desoreja emozionada! Gora! Bueno, es que... ostras, ez? Eta, bueno, esta, bueno, gero, amuriza, bakatu gaitzatea, nitze eren parekoa zea. Zeren parekoa zea? Nitze. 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 Ah, nitze. Nietzsche. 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 Doraemon esan duzu, ez? Ez, ez. Dagoibola. Dagoibola. Ez que nire... Doraemon, kero... Ez, nire nitzan... Ai... Aralde. Dotakon. Ba, zuek ez dakizuen nordan. Gure amarrekin. Bueno, bueno. Si, ondo, Dagoibola. Oi, ez nekin, nike, eh? Que fuerte, eh? Gero esaten, daitezke gauza, entziklopedia bat idatzi, eta Doraemon itzuli. Claro, baiet. Claro, baiet. Bueno, ba, neriakin, irakurri ditut, porque hor da euden, claro, nik lanakin ditut, eudonemismoa, zinismoa, hedonismoa, igual bakizu zer dian nik, ez, apuntatu ditut, baino, gero epikureismoa, bat, zera, guzti hauek zoriot, arrazionalismoa, utilitarismoa, gero dago, sekta bat estatu batuetan, ez dakizatik jarri dute, porque ongoia, ba, jartzeula, zoriontasuna aukerazkoa da. Hau da, erabaki bat. Honekin, bat itezue? Ez. Kana, zuk erabakitzen badezu zoriontsua zarela eta pentsatzen baduzu egia dela zoriontsua zarela esan dugu hortaz, bai. Ba, sektan parte hartu dezakezu. Gero, eta gauza bat, eta alaia, oza, alaia, ja, ez, hau ja izan da, oza, el doble, ez dakizu, salto mortal. Oza, alaia, berdin dio zuk zean edo ez, baina zabaldu dezakezu, baina poza etorrite zaizu, alaitasuna egin itezu, ostras! Orduan. Sentimenduak per se ez dira ezer, baina izan da. Nasten, egargarri bagarela orduan. Klaro! Osa, sentimenduak per se ez dira ezer, baina izen diferentea jartzen dizkiogu ordenatzeko pentsamendua, ez? Jode. Ez que, ke listaz? Ja, tia. Bai, gustatu zait. Bueno, ba, nitzek esateu. Eta bere jarraitzaileek, eh? Gizakia ez da zoriontasunerantz zuzendutako izakia. Sufrimendua pairatzeko sortua izan dena baizik. Joer, Nietzsche, que katastrofista. Toma, Nietzsche, bueno, bai, hemen ere hola gelditu da, lasai, eh? Lasai, Nietzsche. Porque... Ez guk pozea sinisten dugu. Obe, asmakizun badarako. Ez, etorri egiten zaizu, poza. Etorri egiten zaizu, etxa... Bate batek asmatu zuen goza. Esan du, beha, porque bakoitza gaina, gero, zertaz posten garen ere... Karo, hau, individual bezala, azken horrek poza emateit. Igual da norbaiti burua... Moztea, karo. etorri zait, eta terapiara berriz, porque etorri zaizu zerbait, esan duzula. Hau igual ez da normala, eh? Porque erakutsi digute, ezintzia lapostu norbaiti lepoa mozten niko. Txika, pues igual... Ulertzen, oza... Baina hau da, segun nork nori beti gora goitik bera. Nor nori nor, baldintzatazu juntibo. Claro, ez que, nahi, esate zuete, buruak indit, estanda bezala. Bueno, orduan, arlo desberdinetan zorion txu, bueno, esango ya zue, ni, ez que, claro, apunte pila gauza pila esan ditxu zue, guen dauzkate men. Porque gero, zorion txu, zoritxartxu, da. Zoritxarreko. Esan daiteke, bai, zoritxarreko, bai. Nobita, zenezo zoritxarreko. Txartxu, bai. Txartxu, bai, gaude, ez. Txartxu, oi. Zoritxarrekoak asko dut munduan, zoritxarrez. Ez, praktikatzeko. Bueno, orduan, arloak mailakatu behar dira, oza, nik esan, zu arlo desberdina da eskagu bizitzan, eta orduan, zu zorion txu. Bai. Izan zaitezke, arlo batzutan, eta beste batzutan, ez? Bai, klaro. Bale? Baina, igual dena bat da, orduan, zorion nadakazu arlo batean, zoritxarra bestean, neutro. Plus, gehi plus, gehi minus. Baina, gauzek ez daukate pixu orekatua bizitzan, ez? Ja, bueno, bale. Baina adibidez, arlo pertsonalean
Sorion txubasea. Arlo, bueno, es que ya mendator. Gauza hauek, o sea, pertsonala, neuzkan, eh? Arlo pertsonala, arlo profesionala, arlo korporala, arlo psikologiko, arlo sozial, arlo kromatikoa. Arlo estilistikoa. Jo que sé, ¿es? Hemen aizate, kamixetekin. Arlo lagunarteko arloa, arlo intelektuala. Hauek dena, arlo desberdinak dira, edo... Gabeltzatzena bat gara, eh? A ver, olobionte! Orduan, olobiontea ego daiteke zatituta ulertzen zorion txua da, hau? Baina, ez. Hau ez? Satanak eragiten dugu eta maia ezberdinetan, baina azkenean gu gara zorion txu dagoena eta triste dagoena, oza gu gara. Jendeak itzaite, hau, eh? Ez, ez, arlo profesionalean oso ondo, gero etxean una mierda, baina, bez? Baina, orduan oso ondo ez zaudez, oza, denak eragiten dugu. Egendezak ezuna da, performatu. Eta baina jendeak baumen dakiena bere izten arlo personala eta arlo profesionala. Imposiblea da, lau. Bueno, baumen daki, jendeak. Robotek. Bueno, jakin, bai. Hori dena, baina ia. Hemen ari gara hitz egiteagatik, ala... Bai, no zi, hitz egiteagatik. Horregatik ari gara. Hori da posa. Hori da posa, claro, claro, hori da posa. Hori da, no hai ditxiko gea? Inoa! Baina, eta guk oain barruti dakau posa, porque bestago zelat esango zuet, zer da posa kontzentratua egotea. Ta hemen oain zehai gara, tontakeritan kontzentratua. Ta ordu norrek zer eragiteigu, posa, etorriteala. Joder, ja esta! Oso ongi etorri posa. Ongi etorri posa, etorri zarela, guk... Ze ondo. Gu daitu gabe. Gu daitu gabe, porque guk zorionak ineginan, ez deula zertako nahi ja zoriona. Guk nahi deu posa, ta alaitasuna, zabaldu, joder, joder. Ikusten, nola egia den hori. Egia da! Da nork esan dizu edo nork esan diniri zuetenak barrutik ala izaduzela. Ba, ez dakigu edo ez dio hainbeste ardura. Baina, horretan ari gara, hori da importantea. Zona, igual drama batekin gaude hemen, daerak, ez dakizu, eta guain gaude hemen, etorri zaigulako, jo, e-punto, zure, bai, etorri gaude. E-punto ez dago bat ere pozik. Mira, iru programetan ez dut, noiz hartuko dut, e-punto. Oso ondo, oso pozik gaude, bale, baina igual, uste dut ja, gure pozaren amaiera iritsi da. E-punto gorda ireki du, ja. Ez que amaiera behar du, porque esan dugu, gora beratxu, orain, bera bakarrik, bere pixuarekin, erori egingo da, bere poza. Hemen geldituko balitz, hilabete, pues igual ingresatu egingo gintuzketen. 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 Hortaz, bukatuko dugu programa, horretarako karri ditugu alde batetik Xabier Ramonizaren umetako argazki bat. Argazki A, de hecho. Bakarren etarikoa, esan duenez. Hemen dago, Xabier, eskalatzen, edo ez dakit zertan egizaren, esplikatuko duzuko beto. Bai, eskalatzen hori da nire aurtzarako hain aurraen aizama bi urte edo amairu izango ditut hor gehien ez ere, seminarioko eskursio batean Deriotik joan ginen Sopelara eta bitartean Butroi gaztelura, Butroira. Orduan gaztelugura zegoen abandonaturik eta hor gaztelugaren inguruan ba, landare igokariak eta danabet, danian digora, ba, neure arrokeritxuak egiten, bazarritarra eta orduan besteak komunitate osoan eun edo eun deberro eta barmutiko eta nian gora. Hori dago, bigarren edo hirugarren solairuan, da banua alako ba, torre batera igotzen ari nintzen, da ba, badago bai, gure zaindari zionak kamera bat zekoan, da atera zuen, da argazkia da, garbia gainera. Bai, bai, oso guaia, oso polita da. Nola da, baba hori luzatzen dikala zerura, noi, noi, oi, etorri. Gauza bat, barkatu, igual, ja, isilik meharu, baino, karo, zuk oroitzapenean bizitza, ona da kasulako, oza, zer goatzen ez degunok, nos jodemos. Pues sortu behar deu, mantentzeko. Oroitzapenea inventatzea ere ondo dago. Inventatu inbeharko deu. Gure bizitza inventatu polita da. Eta, bueno, amaitzeko, duguna da, e-puntoren anonimutasuna behin betiko... Aurreko programako e-puntoren argazkia pixka trampatzen dire, bai. Baina, hemen daukagu benetako e-punto txikitan. A, dena ezin da jaki, aurpegia eta bat da buka. Batzekien e-punto izan mazera. Baina, badaki geri egiten, lehenengo pista. Bueno, hemen dago e-punto, piztina baten, eskubiak aurpegian jarrita... Ez, oza, ez dago horrelakoa da. Horrelakoa da, e-punto. Hortaz, bueno, ba, hau izan da gaurko saioak eman duena, ni behintzat oso pozik eta oso gustura egonaiz, plazer handia izan da, zu hemen izatea, Xabier, eskerrik asko etortzearen, urrengoan etorri nahi baduzu ere, badakizu non gauden.
Jaik asko, atea nun dagoen eta hori dena. Eskerrik asko, zueri, niri gazten gana berriz itzultzea eta beti gustatu izan zait, eta onelako tertulia batean parte hartzea nola ez, eta ba, eskerrik asko zuei, eta eskerrik asko oso pozik. Bai, ba, guai. Ba, mila esker denoi. Agurik usentzuleok, ale. Urrengor arte. Gogoratu programa hau eta horreko guztiak argia.eu zen daudela ikusgai. Anerrek izango du beste leku batzuetan ere bai, baina zuek argia.eu zen ikusi. Muxu denoi. Hala, eskerrik asko, agur.